Badakizue, dagokion botoia zanpat. Gure ordenadorean, asmatu duzuen izenak emango ditu. Eta zapatari errotatu batek, erantzunak elkarriko dizkigu. Eta programak hasiera emateko, hona gure bia zapata! Baina no ez beste sorpresaren kakunkun. Arrazoi duzu, Geni, nik ere zurinera korre baino hobeto ongoen ukartzen delan. Inazio, beste txikinaren bagelitzen azaitu? Bai, haren kasu. Beno, pasuaren txikinun ondoren azteragoaz. Nik galderak egingo ditu. Eratzena bali badakizue, dagokion botoia zanpatu. Bai, eta ditu dugu eta horrak erantzuneko galdera. Beno ba, lehenengo galdera. Nor zen Heziodo? A. Donostian Gros auzoan dagoen freiskureko kamareroa. B. Poeta idazle greko biogen haunditze bat. Ala C. Austriako kanguru domazaila. Denbora. Nola doa dena, Iratze? Iratze. Iratze bezene? Iratze, bai, dena ondo bai. Lehen zaitezak rontzi hori, atzo goean maikola eta gaur gozean zer? Ez zaitez horrela, ikusleak barrira dituguta. Iza bio, rola guztien akostuko duzu horrela. Enatzunak jasota daude. Hona bigarren galdera. Nor zen Sanson? A. Sanson zan. B. Sanson zan. Edo C. Sonzan zan. Zurinen denbora bukatu da! Esaten zidaten ez? Denbora agortu da. Hauek dira, bost lagunen izenak ondo erantzun dituzten galderak. Rosarito! Carpere! Conti! José Agustín! José Agustín. Antonio! Orain, bost horietatik. Bi hartzeko, bi galdera egingo ditu. Iratze, galdera. Iratze? Ase, bai, banoa, bai. Ez, uste nuen ezin lleva mugitu. Dizen Kessler Victor. A. Inglaterrako presidente izandakoa. B. Zumaiako alkate izandakoa. Ala C. Fizikari austriarra. Denbora. Hauan duzu eskalmatu, Ea, bigarren galdera. Nongo zen Tasso Bernardo? A. Italiarra. B. Oikiarra. Ala C. Frantziarra. Denbora, denbora. Esaten zidatenez, denbora agortu da. Hauek dira irabazteak. Rosarito eta José Agustín! Iratze galderak mesedez. Iratze mesedez! Bai. Esaten dutari, orain gonezka hauekin? Bai, arrazoia duzu beste arrazoia. Kontzi, izitu eta zeri behingoz. Ni eskertzeko, azu, nire nahi duena ingo dute. Nire etorren ez egin, zede... Zer zaitezte biok eta emaido zue bakera. Mesedez, ez zaitezte eta zuen biok. Guk, bai, horrenesteko ez egiteko gogoa bat duzuen, igo biok. Zu, han, eta zu, ebe. Orain, finalean zaudete. Irabaz, baduzuen, €100.000. Ea, lehenengo gari. Zein zen Thomas Jefferson? A. Idaz ospetsu bat. B. Estatu Batuetako politikari bat. Ala C. Musikari ingles bat. Denbora. Erraza eta, ea ba, bigarren galdera. Zenbat urte dituela uste duzue idatzek gura zapatan? A. 20. B. 50. Ala C. 60. Zuela begiratuta 20 urte duzula ematen du, baina makillak eta oso horiek enduta, segurazki 50 Beno, berari galdetuko diogu. Iratze, zenbat urte dituzu? Nik 20 urte dituz makillajearen azpitik eta gainetik. Inork asmatu, ea ba, azken galdera. Lurdetek duena zer da? Ilea edo ileordea? Ba, koloragatik peluka dirudi, nik ileordea zango nuke. Ba, ni ilea. Beno, berari galdetuko diogu. Lurde, zer dagoatzu buruan?
Così